ikastolakoak, batxi bigarren mailakoak, bukraragoak. Kamiseta guztiak, saldu behar ditugu gaurkoan, besteraz goaz. Kamioia bete tombola jarri urrak zenbatu baza ilusioa, bukrara goaz. Motxila jaso egalde hartu, txatu gabe aste osoa, jodera usaina. Zabara gure zain dago egiteko bertan elkar bidaia. Ezkeratikoa da laguntza mandea hori da gure naia. Bertako danei besoak zabaldu, basamortuan agertu, biziko zaharei emango diegu. Laguntza eskaintzeko, dirua bildu beharra dauk zuen laguntzaz. Eta horretarako, lantaran ibili gara urtetan zehar. Kamioia bete tombola jarri urrak zenbatu baza ilusioa, bukraragoak. Motxila jaso egaldi hartu, txatu gabe aste osoa, jodera usainak. Zabara gure zain dago egiteko bertan elkar bidaia. Ezkeratikoa da laguntza mandea hori da gure naia. Bertako danei besoak zabaldu, basamortuan agertu, biziko zaharei emango diegu. Duela 15 urte hasi zen proiektua gure ikastolan, ekimen honekin pertsona pilola bildu ditugu. Koronavirusak geldialdi bat oparitu zigun, ez da gehiago egingo, ez te lo has creído. Zabara gure zain dago egiteko bertan elkar bidaia. Ezkeratikoa da laguntza mandea hori da gure naia. Bertako danei besoak zabaldu, basamortuan agertu, biziko zaharei